Nik asko maite zaitut. Beti geratuko da zerbait gure artean. Hire herrian zoriontsu izatea esperdina. Enoa, zoriontsu izateko asmoz. Aizu edo, non sartu zera ba? Nigo izan etorri Hemen egin dut da. Poste naiz etxe horretatik alde egiteaz. Ea horrela beste begi batzuekin ikusten hauzun. Ez zidan sekretua gorde, igan konfiantza ninan. Orduan zergaitik ez zidan egia esan. Zure txikiak nola du izena? Nondako nire txikia. Askotan aipatzen dute benantzia. Eta betien da. Nedaren amarena da. Iranera bueltatzen ez usteko eskatzen dit. Ezagutu zintuanean, zure amaren iguala zinela. Egun horbaite. Pozik jaiki zara gaur? Bai, zintudan baixatuko. Ez. Iratzargaioak du horren errua. Zer gosalduko duzu betikoa? Bai, mesez. Orain txegarrik ez. Kaixo maite. Kaixo? Goiz gabiltza enok gaur? Normalean berantago etortzen zara, ez? Bai, bueno, egunotan hemen geratu naiz lotan. Arazoak etxean, ala? Bueno, bakizu. Gauza komplikatu egiten dira. Bai, ez dago esan beharrik. Bikote guztietan izaten dira krisiak. Bai, zoritxarrez bai. Hori bete. Egunari neurri hartzeko. Eskerrik asko. Eta? Zer gertatu zaizue ba? Maite ez gaizki hartu, baina ez da zure kontua. Barkatu. Ez dakit nola ausartu nahizen galditzen ere. Erabaki zaila izan da etxetik irtetea eta... Lasai, ez didazu azalpenik eman behar. Barkatu berriz ere, erdilotan nago oraindik. Egunon, Germán. Baita zuri ere? Ze, kosetuta jaikia gara? Bai, eskean daukat urdaila. Ez dago kaferik eta tea egin dut. Eskerrik asko. Sasoi betean nago gaur eta edozer hartuko dut. Aizu, zuk ezaltzen nuen gaur goizean alde egin behar. Azkenean ez. Atzo Aliziarekin hitz egin nuen. Bai? Noiz? Maleta egiten ari nintzen eta gelan sartu zen. Dena kontatu nion. Hainbeste denboran barruan izan dudan korapiloa. Eta? Barkatu egin dizu? Nik esango nuke bakeak egin ditugula. Pozte naiz, benetan. Ez ni baino gehiago. Halako baten eskua heldu zidan izugarria izan zen. Beraz, hemen jarraituko duzu. Hala dirudi. Ahor ba, zuk bakeak egin eta nik gerra piztu. Sentitzen dut atzo haserretu egin zitzaidan eta bogan hartu du ostatu. Lastima da zuen artekoa. Baina nik bizitza osoan eskertuko dizut nigatik egin duzuna. Enuen aparteko ezer egin. Nola ezetz? Jainkoak daki baietz. Eta Alizia eta zu lastera diskidetzea espero dut. Baita nik ere. Ta, ze izan da? Unairen inguruan gertatzen ari den guztiagatik? Ez. Beste arazo batzuk dira. Eta, hitz egin diozu Aliziari zure osasun egoeraz? Ez. Kontatu egin beharko zenioke. Aurrerago igual. Baina denbora kontra daukazu benantzio. Bizitza osoa eman dut. Une hau noiz iritsiko zai eta orain
Utzi da suposatzen behintzat. Aingeru gasa argazkian agertzen den mutila aurkitu behar diegu. Eta non ikasi behar duk? Aingeruk ikasi zuen ikastetxera, joango nauk. Ba, abitxatu zerbait jakiten baduk. Dituko diat. Zertan zabiltzate? Zer da, hau? Zer? Arraldeko komisario buruarekin hitz eta pitz? Lankideak izan ginen. Laguntxoak orduan? Hauxe bai berria? Kontuz, berak sartu ninduen kartzelan. Beraz atera kontuak. Ez zenuten ba zer ematen, eta ez dirudi gorrota ondirik diozunik. Herri txikia da hau, eta pausoa kontuz eman dare, beti gurutatzen zara gizatxarren batekin. Eta, zertaz ari zineten? Ilobaren hiltzaia atxilotu dute. Elkarrizketa osoa errepikatzen nahi duzu? Etzen nukeen gaizki pentsatua izan behar. Nire lanean izan beharra dago. Inork azpian ez harrapatzeko. Bizimodu garratza. Erne bilik handido. Gure bizkar azpilanean bazabiltzate. Zeuen hilobia zulatzen ari zarete. Egun hona izan ezazula. Hau Itxaso, goiz jaiki zara? Jode, atzo lehenengoela iritsi zinen eta ja jaikita. Gozaldu duzu? Ez. Ze, ajiarekin? Ke mal quisiera. Itxaso ondo zaude? Zer gertatzen da? Atzo gauean Aitor etorri zen atxurira. Eta? Berak egin dizu? Bai. Atxuri izten ari nintzenean etorri zen. Alde egiteko zanion, baina sartu egin zen. Eta zer nahi zuen? Lepotik heldu zian como un loko. Esan zidan, Ikernerekin berriz hitz egiten manuen, gaizki bukatuko nuela. Tipori burutik egin dago. Eta salatu duzu? Ez, beldurrak akatzen nengoen. Eta taksian itzuli nintzen etxera. Bueno, zu lasai. Jantzi eta neuk lagunduko dizu. Ez. Gehiegi da hartzainen gana jotzea. Gehiegi? Itxaso mesedez? No, ez dauka lekukorik. Eta gainera, Joana, ez dakit, ez du arazorik sortu nahi. Itxaso, tipori nire izparekin dabil. Salatu egin behar dugu. Ez, Joana, ustagun. Agian mozkortuta zegoen eta gaur damututa. Baina hurrengoan ikusiko du. Zeban derar. Zuzenean joango naiz komisariara, te lo prometo. Eta Ikerneri txiton, Gure harremanak ilikolo dago eta ez du sinetxiko. Ez dit graziarik egiten Ikerne horrelako tipo batekin egoteak. Normala. Ja, berak esan zidan oso gustora dagoela berarekin. Bueno, adi egon behar dugu. Baina ez esan ezer inori, mesedez. Bale. Baina beste zerbait egiten badizu salatu egingo dugu, Ez daukat minik, lasai. Arrastoa besterik ez. Errizikin honetan putakume batzuk dira mutil guztiak. Bueno, denak ez dira Aitor bezalako kaorroiak. Ez, okerragoak. Zeba? Bakizu, Unairen hiltzailea atxilotu dute. Bai? Eta, ezagutzen dugu? Zuk agian ez, baina nik bai. Tan hor da? Ibondu izena. Eta berarekin erdi liatu egon naiz. Hotel bateko gelan geundela ertzantza etorri zen bera atxilotzera. Joder, que fuerte. Joana sentitzen dut. Horregatik Itxaso. Ezin gara Aitorrekin fidatu. Egun hona, Abel. Egun hona, ze mozaude? Izan zara Ibon bizitatzen. Arratzaldean joango naiz. Esaiozu berarekin gaudela eta ez dugula etxiko hortik atera arte. Lasai, esango diot. Urduri jartzen bada, dena konta dezake. Hoxe da arriskua. Hitz egiten badu, ez daukagu zer eginik. Bai.
Ez dut uste zer esango zuenik, baina pasatuko zitzaion burutik. Hau etxita jarraitzeko aginduko diot. Ta, udaletxean ondo? Epa, kaixo, zer moduz? Kaixo, Aitor, zenbat denbora ikusi gabe? Bueno, ez hainbeste. Ze, lanera? Bai, ontxe. Zemo, zama? Ondo, bete bezala landalan, zautzen duzu. Elkar ezagutzen duzue? Jakina, ume mukizua zenetik. Bueno, umean nintzela oroitzen naiz, baina mukizua nintzenik. Gorantziak amari. Bai, zure partez. Gero arte. Agur. Zerbait entzun digula uste duzu? Ez dut uste, baina kontu zibili beharra daukagu, Opa, tximista. Apa, Zer mozago? ondo, Neda atzo joan zuan, ez da? ala zirudin. Ez duk normala ezagurtzea. Gutxien ez zohartxo bat utzi bertzian. Bai, barkatu. Neda Musabi hemen bizi da? Eta zu nor zara? Aliza Burjan, Irango konsulatuan egiten dut lan. Ze behar duzu? Nedak hegazkin hartu behar zuen gaur goizean Iranera izultzeko. Ja. Eta zerretatu da ba? Ez da agertu. Bere bilan ator. Bueno, hemen ez dago. Barta aldegin zuen. Ez da Joana? Bai, bere gauza guztiak eraman zituen. Aireportuan ez da agertu. Ez du hartu hegazkina. Esan dizugu. Hemen ez dago. Eta non egon liteke? Ez da arrastorik ere. Hemen ez dagoela ziurtatu nahi nuke. Barkatu, baina nor zarela esan duzu? Irango gobernuarentzat lan egiten dut Bilboko konsulatuan. Nirekin joan behar zuen Nedak hegazkin horretan. Ta? Zartzen uzten ez badidazue, ez dago arazorik. Poliziari deituko diot. Tximista. Mila esker. Non otezagok. Auskalo. Naroari deituko zigat. Barkatu nahi baduzu berandu xago etorreko naiz. Belasai, honek ez dauka presarik. Momentu honean etorri zara, zurekin hitz egin nahi nuen. Zeu zara alkatea beraz? Zeu hasi. Merkataritza gunari buruz hitz egin nahi dizut. Ez da itxura herriarentzat udala bat egin da ez egotea. Uste dut proiektu horrek ez diola batera onorarik ekarriko herriari beraz, ezin dut babestu. Ondo dago kontsekuente izatea zeure ideiekin, baina azaldu behar dituzunean, leunago jokatzeko eskatuko nizuke. Dakizuenez, herritarrei ere eskatuko diote euren iritzia. Hori ikusteko dago. Nere hitza eman nien? Barkatuko diazu, Claudia, baina zure hitzak ez dit batere konfiantzarik ematen. Gogoratu bestela duela hilabete batzuk egintzen izkidan mehatxuak. Ez dakiz zertaz ari zaren? Ja. Dena den, desberdintasunak desberdintasun, komenigarria da herriak ikustea udalean bat eginda gaudela eta bide berean goazela guztiok. Osondo. Has naiteken eurarekin? Bai, noski. Zer da? Jakingo duzunez, Arralde Baraderorekin senidetzeko ekitaldi ofiziala laster izango da. Jakina, dena prestatzen ari gara. Bueno, eta ekitalde ofizialen ondoren festatxo informal bat antolatzen ari gara. Hotelean. Gonbidatuta zaude, noski. Ni ekitaldi ofizialera joango naiz. Hotelekora ez. Eta zergatik ez? Barkatu. Lasai maite. Ez dira garai honenak alkatea festarik festa ibiltzeko.
Bueno, zure falta somatuko dugu. Eta orain banoa. Gero arte. Agur. Agur. Zara joango zinidetxe festara? Ez. Ez diote emango beste aukerarik ni barregarri usteko. Alicia, nahi duzu laguntzea? Ez, hundatzen naiz bakarrik. Badakit atzo benantzioarekin hitz egin zenuela. Berak esan dizu? Bai, eta asko poztu naiz. Noiz arte egon behar dugu horrela. Esan zerbait, mesedez erotu egingo naiz bestela. Begira, German, oso asarren agot, ez dakit noiz itzuliko naizen. Eta estutzen banauzu, gehiago asarretzea baino ez duzu lortuko. Utzi datzu dena zehatz mehatz azaltzen, baina entzuteko preste egon behar duzu ulertzeko. Ez, German, nazkatuta nago. Orain arte gezurretan aritu zara, eta orain ere auskalo. Ez, Alicia. Begira, denbora behar dut, lasai egon behar dut, bai? Pentsatu behar duzun guztia, baina zatoz etxera. Aita hor daukazu. Oraintxe adiskidetu zarete, bakarrik utzi behar duzu. Mesedez, German, ez erabili aitaren kontua zure mesederako. Edo zer, kontatu egingo diot, zergatik alde egin dudan? Mesedez, Alicia, ez zatera gauza bere honetik. Alicia. Zein duize baita. Alde egiten uzten badiozu bizitza osoan damutuko zara. Hobe gaur bihar baino. Nekane, agian jakingo duzu, baina neda desagertu eginda. Ez da aeroportuan agertu eta bere bila dabiltza. Deitu alduzunean, mesedez. Muxu bat. Kaixo. Zer moduzu da letxean? Fatal. Emakume horrek gaixotu egiten hau. Gaur eraserretu gintzarete? Ke ba, alderantziz. Denak hitz onak izan dira. Baina Klaudiarekin hori okerragoa da zer egote baino, mira. Bueno, bazenekin etzizula erraza jarriko. Ez, baina David Goliatekin borroka bezala sentitzen naiz. Ba, irten bide bakarra daukazu. Gogorra izan eta eutxe. Ke remedio. Bakizu? Ez omen da etorriko baraderoko egingo diegun festatxora. Ta hori, zergatik ezpa? Alkatea ezin da ibili festaz festa. Fíjate tu que chula. Badakizu zer? Lasai ibiliko gara. Ba bai, mira, eso seguro. Bueno, eta zer, dena antolatuta daukazu? Bai, bueno, Katerina eta gainontzeko lotuta dago, eta musika aukeratzea besterik ez da geratzen da. Horrekin zuagien hobetu moldatuko zara, ezta? Ok, pondremos ritmitokoa, no? Bueno, zema jende etorriko da? Ba, 3 ordezkari datoz, eta ez dakit lagunak edo ekarriko dituzten, baina oraintxe biratuko. Ok. Listo. Alaitorpegi hori, jefe, bezorako isateko dituzu bestela. Mira, nedaren gatik bada eskeskatu. Ondongo da? Estoy segura. Ja, eta nolago hain seguro. Joder, panorama ikusita, lo man logiko ies egingo zuen. Iraren emakumeak nola tratatzen dituzten jakinda? Hori egingo nuenik ere? Ze, egon nahi sekula Iranen? Ni loka, zertara joan behar dut nik ara. Ba, orduan ez daukan, hango tratuaren berri. Bueno, ikusi ditut dokumentalak eta interneten ere badago informazioa. Dokumentalak. Ikusiko unanik pila erra dokumentalak. Ei, letxe txarreko basaude ez ordaindu nirekin, ok? Nago naserri, txaso. Egun txarra izan dinat bestik ez, egun txarra. Bai. Berri txarrak. Mi novio, afaltzera konbidatu dut eta zindu. Negozio nun pozo. Negozio nun pozo. Zeta noiz esan behar dian. Norden. Ba, elkarrekin bizitzen jartzen garenean. Ja? Eta zeatik ez oain? Etxiko bazindu dalako. Zeatik ez? Ze. Ospetsua duen, ala? Ba, bira, bastante famosillo, sí. Etzakinat, Mamutzarren bat dela pentsaten hasietan agon. Graciosillo. Azkenean, adiskidetu zara amarekin. Bai, beste aukera bat eman dit. Oraingoan ez diot utxe egingo. Seguru ez. Beraz, betiko geratuko zara gurekin. Bueno, Jainkoak nahi duen arte. Kontatu egin behar dizkidazu zure bidaiak. Oso interesgarriak izango dira. Pozik gainera. Baina aspertzen bazaituztet, esan, Ze, Aitona, ondo zaude? Bai, lasai. Emozio gehiegi badakizu. Seguru, eseriko gara nahi baduzu. Lasai. Pasatu zait.
Eta eskerrik asko Aitona hain ondo zaintzeagatik. Egun honik, ere? Kaixo, Aitonarekin pasean harrapatu nazu. Bueno, lanare zain izango duzu eta ni banoa. Lasai, Moldatuko naiz. Agur, Aitona. Eta ez nekatu? Zer egiten du horrek oraindik hemen? Nire Aitona da. Eta amak bakeak egin ditu berarekin. Eta orain da zue Aitona? Eta orain arte non egon da? Noiz eskatu da zuekin? Aita mesedez ez hitz egin horrela. Egia da, Ikerne. Tipo horrek ez du merezi zuen arretarik. Bueno, merezi edo ez, neuk ikusiko dut berarekin nola portatu. Arrazoi oso. Ni asko pozten naiz bera ezagutu dudalako. Ba, ez dut ulertzen zergatik azalduen hain zuzen orain. No, horrek orain berdin du. Ama adiskidatu da berarekin. Eta zuk ere beste aukera bat eman behar zenioke. Ez, Ikerne. Aukerarik ez ematea erabaki dut. Egia esan, ez dakigu non egon daiteken. Ez genekien Iranera itzultzeko asmori zuenik ere. Pentsa, herritaren ohorezko dominaban bergenion, neronek esan nion lehenko astean. Bai, ume hori salbatzea izugarria izan zen. Bai, badakigu. Baina arazo larria daukagu orain. Nola desagertu daiteke pertsona bat? Hitz egingo dut, arraldeko komisarioarekin. Enuen gutxiago espero. Dena den, haian etzuen Iranera itzuli nahi eta beste herrialde batera joan da. Ez, bere borondatez itzuli nahi zuen. Familia osoa zeukan zain Teherango aireportuan. Ez dakipa. Agian Irandik iesean irten zenez, azken momentuan beldurtu eginda. Horrek ez dauka zentzurik. Gobernuak zin egin zion barkatu egingo ziola. Ez dakipa hala ere. Ez, inork ez du jarriko zalantzan gure hitza. Hazi behingoz gure herritarra bilatzen. Zertara dator mesfidantza hori? Pentsatu pizkat. Zer gertatuko zen hemengo norbait Iranen desagertuko balitz? Baiketa izan zela esango zenuten, ez? Bueno, uz ditzagun hipotesia bai eta hasi gaitezen zentzuz jokatzen. Ba, hazi orduan edaren bila. Egin diezue galdeketa bere etzeko gazte hoiei? Mesedez jauna, alkatea naiz eta errespeto zor dizut. Baina ez dut onartuko zure agindurik. Konfiantza osoa daukat gure polizia. Eta behar bezala bilatuko du neska hori. Zaude ziur. Hala espero dut. Bestela gure gizonak ere hasiko dira bila. Ez da beharrezko izango. Utzi gure lan egiten. Ados. Diskrezioa eskatu nahi nizuke. Badakigu zein den gure lana. Beraz, lasaitu gaitezen guztiok. Txaso, ustanoi eta erne, Ordaindu gabe alde ingo din, norbaitek. Tranqui, jefe. Tranqui, jefe. SMS-ak idatzi abileta. Uik, Nire nobierekin egin naiz? Nobioarekin, bai. Interesanterena egiteko asmatu du noi. Bueno, kaiate, ez ibili kuskusian, okei? Gainera, badukaztu zertaz keskatu bestela ere. Opa. Eba. Ze? Oso isik zaute gauza onerako. Galetu beste zozo honi, nire nobien orden jakin nahi dut, esan ez diodalako, asmatzen ari naizela pentsatzen du. Tximista egida kasu. Hoben orden jakiten ez baduk. Joana. Jakin duk zerbait nedari buruz? Itxura txarra hartu zioa eta etxean agertu den tipo horri. Baita nik ere. Bueno, naroarekin hitz egin behar dinat, Zozer egin behar dinago. Bueno, agur, arte. Agur. Aizu, guapa, zergatik esan diozu hoben orden jakiten ez baduk? Ez da koldorekin ibiltzea txarra balitzere? Ta ez bada, zergatik ez diozu esan tximistari? Ba, oso bat delako, eta koldok ez du nahi inor jakiterik. Ta zergatik ez du nahi? Bueno, tengamos la fiesta en paz, okei? Lagun moduan hasi dugu eguna eta ez desagun ondatu. Ados, atera freskagarri bat. Bai, itxoin, mezu bat erdipurdia daukat. Zuko jaso bialtzen, ez? Eso, Koldo?
Kaixo, zer, Aitor zelan? Ondo, gazo? Bueno, ezin naiz kexatu. Eta? Barreripai nedaren inguruan. Momentuz ez, ertzenekin utzi dugu Irango ordezkaria. Ea bake apur bat ematen digu. Kontu honek ez dauka itxuronik. Inor ez da desagertzen beste barik. Badakit, ez zitzaion gertatuko ezer larririk, ezta? Ke ba, lasai egon. Ez zuen bere herrira itzuli nahi eta alde egin du. Besterik gabe. Bai, baina lagunei ezer esan barik? Neska horren helburu bakarra papera lortzea zen. Tximistarekin horretarako ezkondu nahi zuen. Eta ikusi duran ez zuela lortuko, ospa egin du. Tira, ez da konbenia, inarien hitz egitea. Ama, bai ez nik arrazoi. Bueno, nahikoa da, Aitor. Bazkaltzerago, Askoldo. Etorri nahi duzu gurekin? Ama, barkatu, baina nik ez dut zurekin bazkalduko. Nola ez ez? Bazkaldu egin behar zen, nula esan didazu? Bai, baina ikarrenekin geratu naiz. Hau da, hau, plantoia. Bueno, horrengo batean, bai? Erarte. Aia, Koldo. Bai, agur. Zein ederra den maitasuna din horretan. Bikoterekin egotea, ez dute besteri buruan. Lastima dinarekin hori guztia galtzea. Beno, maitasunak ez dauka adinik, ez? Ez era polita, baina errealitatetik urrun ez da. Bai? Ai, ama, ze polita zaren, oi? Zu etzara bai izango? Bai, Jesus Marina, ma. Bueno, nahi badezu txuzen, ama. Pilar. Berbera, orai zure amaginarra. Baina zelan ez ditezan, hain polita zarela. Oso atxin jasara. Eta txus nun dago, oean, txus! Kanpora joan da, bueltatxo bat emotera. Eta zu zer, baskaria prestatzen? Makina bat aldiz esan diote, birena direla etxeko lanak, baina alperrik. Bueno, lasai, asko egiten du etxean. Hala izan behar dut, ha? Eta zertarea joan da, medikoaren gana, gaixo zegoela esan dit. Bai. Medikoaren gana joateko aprobetxatu du, bai. Ez da izango gaiz larrien bat, ez da? Ez. Bueno, ez dago oso ondo, baina kementxoa da, badakizu. Lasai, Maikia. Bera zaintzera etorri naiz. Bueno, eta bide batez zu ezagutzera. Ze ondo. Baina ziren zain zendete zuek, Martxa honetan eskontza egunean ezagutu genuen elkar. Txusen gauzak, badakizu. Ai, Maikia. Haze poza. Sama galantak endu didazu gainetik. Nik? Zera pentsetan hasita nengoen. Gure umea gustu berezia zituela. Badakizu? Ez pentsa, oso modernoa naiz nik. Denak ulertzen ditut. Baina biloba ba nahi dut. Eta horretarako bide bakarra dago. Badakizu? Jakina. Guez algara ondixan marrak hemen ibiltzeko. Baizera, gainera, orain ez dago inor. Gu bai, trampa. Aitona, zergatik dago ama triste? Nigatik? Nondik atera duzu hori? Berak ez du nahi, baina bogan egiten du nire ondoan egoteko. Eta zuk? Nun egin nahi duzu lo benetan? Ba, bogan, gaita dagoelako. Eta beste etxe batera joan ezkero? Aserratu egingo zela uste duzu? Ez, baina triste jarriko zen. Ama bezala orduan? Nik biekin egon nahi dut. Badago modu bat. Txandaka egin dezakezu. Hartara biak egongo dira pozik. Ikerne ere etxean dago orain. Eta nahi baduzu nik gauero historioren bat kontatuko dizut. Afrikakoak ere bai? Afrikakoak ere bai. Namibiakoak, Mozambikekoak, Etiopiakoak, El Salvadorrekoak, Guatemalakoak, nahi duzun tokikoak. Kaixo? Ze, baina, ez daukazu bazkaltzeko asmorik, ala? Ama, gaur zuen etxean egin dezakelo? Nola? Horlaitonak bere abentura kontatuko dizkit. Nese, ama. Bai, jakina. Historia luze kontatuko dizkidazu, bale? Noski, 10 kapitulokoak gutxienez. Ja, segi bazkaltzera. Berantzia gurekin bazkaldu nahi duzu? Pozik asko gainera.
Barkatu. Berandu egin zait. Lasai emakumea, jarri eta hartu arnaza. Hau eguna. Zeo zer hartuko duzu? Kafesnea. Kafesnea, mesedez. Esan? Jakin duzu zerbait neska Irandar horri buruz? Zelan baina, oraindik ez dira legeak eskatzen dituen 24 orduak igaro. Ba, ederra zegoen kontsulatuko ordezkaria, arazoak izango ditugu. Gizon horrek ondo ezagutzen du legea. Badaki momentuz ezin dugula ezer egin. Nahi duzuna, baina bitartean bazterrak nastuko ditu, seguru. Genera beste goza bat. Itxura batean behintzat, neska horrek bere borondatez egin du alde. Laster hasiko gara bila, dena dena. Ulertzazu, Andoni. Enuke nahi bihar arralde egunkarietako lehen horrietan agertzerik. Begira, inor astuntxo jartzen bazaizu, bidali nigana. Neu arduratuko naiz. Hitza hartzen dizut. Eskerrik asko. Horregatik. Zer, gero alkarrega zafalduko dugu? Egunak dira, eskarrela bakarrik egon. Sentitzen dut, baina gaur ere ezin izango dut. Hainbeste egiteko daukazu? Ezin duzu, imaginatu. Udal proiektu handi batekin buru belarri nabil, eta Baradiroko herriarekin egingo dugun zenidetzea ere gainean daukagu. Tartetxo bat, ez? Zeo zer hartzeko? Beste batean, benetan. Eskerrik asko. Lasaiago egongo garen batean. Abel Madar lleganok. Unailen aitona. Badakin urtaren. Olgaren izenean atorrek. Berak etorri naizean, baina arriskutsu egia duk. Nau izango nauzuen arteko bitartekaria. Nik ez du zer ikusirik Unairen hilketarekin. Hau lasai. Farsazikin bada guztia. Zantzari banoen indukek hemen egongo. Eta, Joana zer moduz dago? Utzi Joana orain alde batean. Zezandik ertzainei. Ezerrez. Zer duk iretzat ezerrez. Ez dut hori zabaldu. Ez dut inora arriskuan jarriko. Ez nahiz inorekin fidatzen. Gainera, dena lotuta daudela uste dut. Orain goz, hoxe dukonena inorekin ez fidatzea. Kartzelera sartu hauenak indara hondiadik hori garbizadok. Eta, zein da hurrengo pausua. Ez du luzego nahi zule honetan. Ez dut aita bezala bukatu nahi. Ez duk hori gertatuko. Ez dugu bakarrik utziko. Ai, Lore! Ez dakizu norekin igo naizen igo gaioan. Eta zuk ez dakizu nore etorri den. Bosgarreneko begi urdinarekin. Oi, nola dagoen tipua. Abai, nola dago, ba? Kristona! Ama, zeiten dozu zukamen? Sorpresa! Esarkadatxo bat, ez? Ai! Zeu zaintzera etorri naz. Zer esan dutzu medikoak? Ze medikok? Bai, Lastana, handik zatoz ezta? Ah, bai. Hauxe da, buru. Ba, dana ondo, ama. Beraz, ez dotzut biharrik emongo. Bueno, zaudi xilik, Zu sekula santan ez toztozu mon biharrik eta. Ta zer gaitik izan zara hain biurri ja, Ez zen idan esan zuren eskain polita zenik, normala zinela esan zidan. Ah, bai, normala, hori esan zenion amari, Hau, parea. Bikote zoragarri jauzatzen duzue. Bai, ederte, eta bazkaldu zue? Ez, etxeko gizonaren zai geunden. Ai, amota gainera mimatu ite zaitxu. Ez zara kejatuko, Bueno. Loteria tokatu zaigun eska honegaz, Hoize baietz. Baize, bazkalduko? Ba, gozeak nago. Baina lehenengo zein izango da nire gela. Maleta utzi nahi dute zerien. Baina zentako geratuko zaba. Ni ondo be ondona, Zeba, arazoren bat? Ez da hanekan, Ez, posik hartuko zaitugu hemen. Orduan, zein izango da nire gela? Bueno, lasai ama. Oin bazkaldu, gero arraldera kutziko zut, eta gero nekanek zeure logeli preparata. Ez da, potxola? Bai, Lastana. Bueno, ba, hala. Oraingoz, neurri batean hemen egotea komeni zaiguk.
Hartara gure susmagarri nagusiak dena kontrolpean daukala usteko dik. Eta hutsegiten emate ingo dik. Utazekin horrek ez du hutsegiten. Ingo dik. Ez. 10 urte pasa dira epaiketa egin zenetik. Eta begiran ondagoen tente. Ez gaituk ez ere ingabe geratuko. Izan konfiantzan igan. Batzuetan, sekretuak utzi eta egia esate izango dela honena, pentsatzen dut. Agian, kazetari edo epaiaren bat sinistuko dit. Dena. Dena izorratuko ke. Dena? Laguskeria baina ez dituguta. Baina zerbait. Zer? Aurrekoan, unai zeukan zubiko arlipusketa bat aurkitu genien. Etxean zegoen, odola arrastoa zitian. Analizia egitera bidali diogu. Eta zergatik ez diazu lehenago esan? Ez diat esperantza faltzurik eman nahi. Ezin diago urratxik egin dena ondo lotuta duki arte. Ne azkarden, amore mateko zorien hau. Ez da pentsatu ere, Ibon. Hementxoa izan behar duko lain. Aitu? Eutxin behar dio. Eutxi. Arratsalde hona, gero. Kaixo, Aitor. Zer moduz? Ondo, zure bai? Bai, normal. Lanera noa, barkatuko diazu. Nire horti noa justu. Elkarrekin joan gaitezke, importe ez badizu. Ez, nola ba. Eta, zer moduz ama? Ondo? Deitu egin behar diot. Lanen harrapatuko duzu. Harritzekoa. Egitaldu besterik. Espoldi ezagutzen duzu, ez? Bai, eta beti izan da horrelakoa. Langile porrokatua. Fakultatean ezagutu zenuten elkar. Bai, bera 5. zegoen eta ni lehenengoan. Zuzenbide naturalean geizkin ebilen eta Klaudiak matrikulak ateratzen zituenez, lagundu gintzenan. Orduan ikasle eta irakasle izan zineten? Eta ez pentsa, hasieran ez nuen bat ere begiko. Mari maistra. Dena dakiten horietakoa zen. Bai, sinesten dizut bai. Baina gero, denborarekin, hobeto ezagutu nuen eta azkenean lagunak egin ginen. Bueno, laguna baino gehiago ere bazarete ez da? Tira, bai. Lankideak ere bai. Bueno. Ta, zer moduz moldatzen zara berarekin lanean? Zerraxe izango ez da? Nik ezingo nuke? Bai, ez da hain zaila. Gustatzen zaizkit emakume azkarrak eta zuzenak eta halakoxea da Klaudia. Bueno, garrantzitsua da elkarrekin ondo konpontzea. Jakina, baina bera beti doa aurretik. Gauza hon asko ditu nire amak. Baditu bere gauza txarrak ere. Baina, horiek ezagutzen dituzu. Bai, eta honekin geratuko gara. Nahi baduzu, nearen bila joan gaitezke. Ja, nik ere pentsatu dut, baina nora. Jo, no lo sé. Vamos a ver. Zergatik iruditzen zaizu geizki, kodotan nire artekoa. Itxaso, nik ez dut sekula esan gaizki iruditzen zaidanik. Bakarrik ez dela normala. No, zergatik ez? Adin diferentziagatik? Ai, ez dut hortaz hitz egin nahi. Bueno, nik bai. Osea, ez da harreman normala eta ez da zeuzaten zergatik. Haserretu egiten zarelako. Bueno, eso no berda. Jakin egin nahi dut zergatik den txarra akoldotan nire artekoa. Ez dut esan txarra denik. Ez dela normala besterik ez. Ok, baina ulertu idazu. Ondoan behar zaitut. Nahikoa daukat koldo konbentzitzen. Zer gertatzen zaio ba? Pues nada, batzuetan zalantza ditu eta uste dut zerbait txarra egiten ari dela. Itxaso, nik ez dut nahizu gaizki pasatzerik. Ez, pero si yo soy feliz con Koldo. Begira, ez dizut esango norekin irten behar duzun. Baina, zuk esan zenion Ikerneri Aitorren gandik urruntzeko, ez da? Bere hobe beharrez. Aizu, ez konparatu Koldo beste txuloputa horrekin. Bueno, kitxo, nahikoa da. Guazen edaren bila. Zer, lehen estoren bai? Bai, guazen. Eta Aitor, etzai iristen nire flakitori, ez da oinazpira ere, que lo sepa. Nire ama nola ezagutu zen kontatu dit. Nire ustez, laguna baino gehiago direla esan nahi ziren. Ez dakit, Aitor. Benetan zure aita bada, zergatik ez dizu esan zuzenean. Hori izango zen normalena, ez? Arrara da, baina entzun egin marten nola hitz egiten den amari buruz. Ja, baina pentsatu pixkat. Onartu ez duzun semea galdezka hasiko balitzaizu?
Horrela erantzun zenioke? Ez dakit, agian lasai agertzen saiatu da, nik urdur jarriko zela pentsa nezakelako. Uste dut obsesionatzen ari zarela gai honekin. Galdetu jozu zuzenean eta kitxo. Ez, galdetu eta nire itezpa da zer. Amari kontatuko dio. Eta ama aserretu egingo zaitaren bila ibiltzeagatik. Eta ez dizu merezi, amarekin aserretzea? Egia jakiteko bada? Ez dakit. Momentuz nire aldetik jarraituko dut. Gero ez dago ezkonduta. Egia esan ezakit zergatik ezin dian egia kontatu. Galde jozu motorraz. Esa jozu badakizula berak erosi zuela. Ea zer esaten dizun. Ideia ona. Aitona! Kaixo, gazteak. Apa, kaixo. Hau Aitor da nire mutila. Benantzio nire Aitona. Urte askotarako, Aitor. Berdin, asko pozten naiz. Zer zabiltza? Gaurko izan ere pasean ibili gara. Ba, hankak astintzea komeni zait. Gurekin etorri nahi? Baita zeare. Aztu gure zarrunekin eta segi zeuen bidean. Lase, nik jan barra daukat. Eta Ikernek eskertuko duzure konpainia. Hala bada, ez dut ez etxik esango. Bueno, egongo gara. Atsegin izan alzu ezagutzea. Igualmente. Bueno. Agur. Agur. Kaixo, zure mailan etzen denez, sartu egin naiz. Boligrafo galdu dut. Boligrafo? Bai, bueno, kariño handia diot. Alaba koparitu zidan nire urte betetzegunean. Jatu za. Eta goizean Klaudiarekin hemen izan naizenez, ahaztuta utziko nuela pentsatu dut, baina. Ja, barkatu, baina Klaudiari etzaio gustatzen inor bere bulegoan sartzea. Ai, enekien. Gainera, hotelean galduko nuen. Bai. Nahi baduzu Klaudiari galdetuko diot? Ez, bere bulegoan sartzea gustatzen ez pasaio, hobe gure artean geratzen bada, ez? Gero arte. Gero arte. Amen, ama. Herriko zubixe. Gustaten? Ondo dago. Alan da bezu ikustea da posgarri zena. Nebo oso pozik nago, ama. Aizu, zure nekanen maite garri da, Argi dago asko maite zaituela. Eta oso ondo zaintze zaituela. Ez dakixo ondo, ez. Ai, nire bilotzeko azukuriko eskorra. Ai. Ai, zelan sentitu dudan zure utza. Parkatu, ama. Azken altxan ez etxuta asko bizitzauta. Lasai, nean edertotzen nago. Goizian hortuan da arratzaltzen lagune gazkarta jokuan. Bizitik jarraitze dute, ala zuen lagunak? Aixu, gaztedo de ondino, Bueno, zer galitzarren zan? Akabo, hamen galdera neuke egite itxut. A ber, zelan ezagutu zenuen ekan? Baina kontatu nizunta. Nei? Ea, esan, zainagota. Bueno, ertzaina da eta behin lapurreta entzidaten, eta orduan. Begoñako ama, noiz da non? Bueno, lasai, esan pasata. Lapurrari aurre inion. Aurrezuk? Txikitan euliegaz behikaratu itxezinen da. Bueno, ama, nekaren entzuna duzu bai, ala ez? Bai, nola ez ba? Hala, esan. Hori, komisarixan alkar zagutu eta faltzera gomitu eta gaur arte. Ai, nire bilotza. Kaixo, Txus, zer zelan gabiltza? Ondo, primeran, bai. Poste naiz, nekan eta Nora be ondo? Bai, ama, hau Andoni da, herriko komisario burua. Ara, hortaz nire semearen obilearen nagusia izango zara, ez da? Barkatu? Bueno, nauzisa izan dako oinekan ez den zizan dauta. Pilar naiz. Ebez, ama, berando aioko zinera. Baina, ze zine mata ze pelikua. Unek gaztiz, gero uneko gaztiekin ez dago ze... Nora jumi hor dugu oin da, aineketan bat. Naroa, non ibili zara, egun oso ondo zuri deika. Barkatu. Komisarian izan naiz eta gero kontsulatuan. Ta, barririk? Lurrak irentsi duela dirudi. Sentitzen dut. Bakit oso laguna duzula.
Agian ez zaio zer txarrik gertatu eta bere kabuz alde egin du. Hori uste duzu? Hori pentsatu nahi dut. Ta? Poltsa hau? Bueno, gauza kontatu behar dizut. Zer? Txusena etorri da. Ta? Ba, txusetani bikote garela uste dut eta alkarregaz bizi garela. Imaginatzen dut bai, txuso horre kontatuko zion. Eta nien ausartuko rapiloa eskatzen. Nekan, Naroa oso harin gertatu da dana. Pilar agertu da eta gero txusetorri da eta azkenean hotelian egin beharko duzulo. Txantxetan ari zara, ezta? Ez. Egun pare bat baino ez da izango. Pilar joan arte... Ezin du sinistu. Ni hotelera? Zerratik ez zareteztu joatan? Ai, mesedez, Naroa. Eizu txusengatik. Txikitu ingo dut. Baina ulertzazu. Hemen agertu da eta... Horren emakume jatorra denez... Ba ez, Nekane. Ezin dut ulertu. Neba daukat beste aukerarik? Eskerrik asko. Faltan botako zitu. Ja, seguru bai. Baiet. Egon adi lasai, agertuko du. Dena susto baten geratuko du, ikusiko du. Hala bada gaitzardi, Manol. Bueno, zerbeza kaja pare bat, igo behar ditut. Zainduko duzu taberna pixka batean? Bai, mote, lasai, segi. Zer ez irakurtzen, prezesa? Ni Lukas naun, bai? Utzi pakean. Ari dun genioan, eska? Gustatzen zaidan. Ze, beste zerbait hartu nahi duen? Lasa, ez urduri jarri. Maian tragoa nireku batari. Usteko pakean, bale? Batu za, nera zagoan. Eze? Bale, jode, zertan abir. Lukas ustak neskat pakean. Eta zuz ez, zara? Bere itatxo? Ez, bere itona igual. Ona disilik, gorriaren meltza ikusi nahi ez baduk. Manol, liga izorratu idazu. Oa etxea eta mantzak pakea. Zuri kasa egiteko nago ba. Alde egiteko! Aide eratez ez badu nahi. Segi. Ni ama, naia, zer egiten duzu hemen? Lotara nator. Berak eskatu dit? Ai, ze ondo! Batera egingo dugula? Bale? Zer dago afaltzeko? Ba, arrain zopa. Ze goxoa. Eta zuk, zer egin behar duzu? Zuekin geratu ze bestela. Geratzeko etorri zara? Ni zuen ondoan egongo naiz. Pozten naiz. Eta Itona? Ba, oraintxe bueltatu gara paseotik eta dutxan dago. Urrengoan nire irabixatu. Bihar bertan nahi baduzu? Bale? Medikuak esan dio egunero paseo bat emateko. Ara, iruditu zait, zuek zinatela, baina ezin duen sinetxi. Lodara nator, gera naiteke. Bai, noski zeure zaude. Bueno, nahi, afaldu baino lehen, oea prestatuko dugu, bale? Bale, niek lehion dokoan egin nahi dut. Bale. Asko pozten hauztu hemen ikustek. Ez gaizki lortu. Ena izugatik itzuli. Aita eta alaba ingatik baizik. Bueno, baren zait arrazoia. Hemen zaude eta hori da garrantzitsuena. Gure arteko ordea ez aldatu. Eta bier ere, berdin jarraituko da. Ik belarriak esan ditu garbitu. Zun hor zara niri horla itzeiteko. Atxuriren jabea gutxi irutzen zait. Bale, lasaitu, Trago bat hartzen ari naiz. Zindut? Ez ba, ez digo hemen niri bezalako harraputzi behar. Alde mendik. Tragoa bukatutakoan, bale?
Ez aldik lotxik ematen hastegun buruz zuria nola ibiltzea. Notzepakean, Imanol. Zoaz jubilatuekin musan jokatzea, obrak ikustea. Ara, ire aita laguna dudalako bestela belarrondoko eharra jasoguke. Alde mendik! Beka, belarretxa, alde! Aldena zetu gehiago! Zer ertatzen da hemen? Zazte dira popatik hartzea. Kauden. Manol, zer ertatu ba? Arazoa sortzen ari zela eta kanela bialidiat. Zirikatuko zuen gaur ere norbait. Bai, notel. Pake santuan zegoen eska bat, nazkatut alde egindik. Kabroia. Tira, kobrai da bere tragoa. Ez, utzi. Horri beti, aldez aurretik kobratzen diot. Zida zaitez horrekin. Beti hola biltza alda ba? Aspaldi hontan bai. Penagarri. Pena bere aitak ematen zidak. Mendiarraino sozio diat. Kaixo, Leo. Kaixo. Arek eta azkarren etorren nahi zengo du zaude. Bai, kostuzu. Bakarrik. Bueno, zuralabek berdin maite zaituzten menbiziala ez. Baina nik ondoan nahi ditut. Bago nirekin konformatu beharko duzu? Bueno. Oso bakarri sentitzen naiz, Leo. Bai. Orain? Hobeto. Zerbait atu nahi duzu? Zu nahi zaitut. Zure desioak aginduak dira niretzat. Que bien. Bai. Nola? Eta horren izan behar dik. Konforme. Emamos minutu. Sentitzen dut, andoni zen, komisariara joteko eskatu dit. Komisariara zerbait gertatu da? Unairi buruzko zerbait omen dauka. Sentitzen dut. Lasai zoaz. Seguru? Bai. Bihar ere iritsiko da gaua, ez? Lo egiteko aprobetxatuko dut. Ba oso de Jona, ze bihar gauean ez ditut utziko egiten. Vale. Iepa! Azkenean etxean. Gabon, dena ondo? Bueno, ondo, arazoak izan ditinegu berriro, ire lehenguzu alproja horrekin. Lukasekin? Bai, oaingoan Imanolek bota dintza tabernatik. Redanda zegoan, ez da? Bai. Biltegira jetxin hon, eta orduntxe hasi dun neska bat zirikatzen. Muti horrek ez dik bururik altxatzen. Bueno, eta nedaren berririk? Ez, batez. Itxasotan ere ibile baitu gara bila, baina... Zerrez? Eskerrik asko, Joana. Lagun honak zarete. Gaizki pasatzen ari aiz, ezta? Bai. Behintzat, barrua lasai dinat. Zeneda kaldegin aurretik adiskidetu egin gintunan. Baina orduan zergatik alde dintzian. Etzaginat. Etinan beste erremediorik izango. Bueno, hitz egin nahi baduk, badakik. Hemen nagok. Bai. Ba, eskerrik asko, Joana, bazaginat. Tximista, zergatik saiatzea izire mina eskutatzen. Ondo nagon, benetan, ondo nagon. Nik gauza bera esaten nian Xabi desagertu zenean. Ez duk ezer gertatzen ondo nagok, goratzen. Baina oker nengoan. Etzak gauza bera egin. Listo. Azkenean itzali du argia nahiak. Berehala lokartuko da. Leher eginda zegoen. Zuraitak iluratuta dauka. Eta berari esker nirekin ere hobeto konpontzen da, ez duzuzte? Bai, ikusten da. Nahiago dut bakarrik lo egin. Zer nahi duzu sofara joatea?
Alizia, noiz arte egon baruzu horrela. Gustatzen ez bazizu, nahi joango naiz. Zertola bizi behar dugu? Zuk agindu eta nik obeditu eta bestela bazoaz berriz? Zer nahi duzu? Trafikatzaile batekin bizi naizela onartzea? Zer? Hori bakarri nahi zuretzat? Eta non geratu da gainerako guztia? Gezurrak estali du. Zu babesteko enizun ezer esan. Noiz ulertuko duzu hori. Mira, gu babesteko modu bakarra dago. Gutxi droga trafikoa betiko. Ez da inerraza, joder. Egiten ez baduzu gure arteko ez da sekula konponduko. Alizia, mesedez. Aukeratu. Droga edo ni. Denuen gustoz egin. Denuen beste aukerarik izan. Beti egoten da. Ze ote dakizuzuk. Daukazu ideia putari, joder. Ez dakit zertarko itzuli naizen. Lasaiago nengoen bogan. Geratu besterik etzen nuen. Zertarako egin familia zoriontsu plantak. Nahiagatik itzuli naiz. Eta kandidori min gehiago ez emateko. Ez du horrelakorik merezi. Zertarako nahastu baruzu kandido honetan. Egon hauetan asko lagundu dit. Eta inoiz baino elkartuago egon gara. Ez daukat zertan hau aguantatu. Loin. Garrantzitsua izatea, espero diat. Oheratzeko ninduan. Aingeruk ikasi zuen eskolan izan nauk eta sortea izan diago. Badakik norden arraziko motia? Atorreta salduko diat. Eskola horrek eguneratuak ditik bere web horrian, orain 40 urteko ikasleen zerrendak eta baita argazkiak eskaneatua ape. Hortxe, Aingeru. Norduk? Hoxe. Teresaren argazkian erakusten zuen adin beretsua duela uste diat. Eta argazkiko beste mutia? Adin aldeari erreparatu nioan, eta pentsatu nian bien arteko aldea 6 urtekoa izango zela, gitxi gora bera. Hortik hasi nauk bila. Eta, ez da lortu duk? Hoien artean zagok. Hauxe duk. Zalantzari gabe gainera. Tain irakurrizak bere izena. Ignacio Torrebuzea Ruiz. Osaba, sofan egin duzula? Ez zinuen lorik hartu. Agian badakizu non dagoen. Nik ez diote zer egin, nedari, Ez diote zer egin. Eta ez diazu kontatuko zer gertatu den Osabarekin? Ez. Nekane, txusek esan... Ui, parkatu. Ui, barkatu. Hobe duzu nire gana ez urbildu. Kalte egingo dizu bestela. Arreskatu egingo naiz. Autoari gurpila zulatutola etortzeaiz? Joder. Zer dela eta joan zinen ibonen gana? Nire biloberen niltzailari begietara begiratzera joan ninduan. Aingeruri errua leporatzeko nahiko froga zagok. Badakizue zein den? Enpresa gizona da. Ustebako galanta izango da.